Ei, lo egingo duzu, benetan? Nire naia zurrungak hasi horretik. Ni aurten prestatuta etorri naiz. Nork esan du lo egingo dugula? Lotara, nik ahotsa zaindu beharra daukat, bai? Ze? Aizu ez da pentsatu ere. Gure lehen gaua da basakabin, ta zuek ez dakit, baina nik aurten udalekuaz bete-betean gozatzeko asmoa daukat. Zer gertatzen ari da hemen? Ez errez.